10:25 gutxi dira eta elkarrizketari ere tarte irekin nahi genuke, gaur energiaz eta etorkizuneko erronkez hitz egin nahi genuke, eta horregatik dago gurekin Emiliano López Atxurra, Petronorreko presidente exekutibua. López Atxurra jauna, egunon, eta ongi etorri Euskal Telebistara. Egunon. Tira, 50 urte bete ditu Petronorrek, eta denbora horretan, denbora luzea da, eta erronka askori egingo zion aurre, baina ez dakit denbora nahin pausatuak izango ziren erronko horietan 50 urtean, edo orain mai gainean dauken erronkaren aurrean, eta energia ereduaren aldaketa zari gara, halako erronkarik eta halako iraultzarik izan dute duen? Bueno, izan du beharen historian hainbat eta hainbat erronka, baina orain daukagun erronka historikoa da. Zergaitik, azken finean energiaren evoluzio baten aurrean gaude, eta evoluzio horreri aurre egin behar dugulako. Bat produktu konbentzionalari lotuta, eta bestaldetik deskarbonizazioari lotuta, eta bestaldetik hainbat eta hainbat aldaketa eta iraultza teknologikoa dagoen bitartean, nolabait aurrera egin behar dugu. Oso sektore tradizionalean teknologia eta garaiak azkarregi doaz Petronorrentzat, ala? Ez, energia eta teknologia gauza berdina dira. Zeren azken finean, zer da errefindegi bat da transformazio teknologiko industriala produktu konbentzional batena, hau da petrolea momentu honetan. Azken finean, beren evoluzioan eta deskarbonizazioaren ikuspuntutik teknologia dago barne. Hau da, sektore energetikoa ezin da ulertu teknologiari gabe. Zentzu horretan, deskarbonizazioa ez da mehatxu bat, Petronorrentzat? Inola ez. Deskarbonizazioa da elementu nolabait indarra ematen duena transformaziorako eta evoluzio teknologikorako. Eta gehiago esango nuke deskarbonizazioa da efizientzia energetikoa. Eta guretzat efizientzia energetikoa da ardatz nagusi bat gure produktuan. 6.000 milioi euroko fakturazioa izan zuen 2018an, inguru horretan, Petronorrek, eredu berri honetan fakturazio hori txikitu gabe jarraitu liteke? Bai, noski. Birfindegi izanik ere orain arteko negoziorik printzipalena. Eta gure helburua da gehiago izatea. Eta nolabait gure helburua da nolabait Europako mundu Atlantikoaren refindegi modernoena izatea eta produktorik hoberena merkatuan ipintzea. Eta hori nola lortzen da? Inbertsioarekin eta nolabait jende guztiaren indarrarekin. Petronorren gauden teknikari guztiaren indarra behar da eta gure inbertsio teknologikoaren indarrak behar dira. Kontseiluak karbonoaz ez du entzun ere egin nahi, beraz ez dago hainbeste denbora, ez? 30 urte besterik ez? Bueno, 2050an helburu komunitarioa da Europak edukitzea nolabait muga sakon bat CO2-eko emisioari buruz. Hortan, ikusi behar da, Europako exigentziak lotuta dagoela nolabait iraultza teknologiko industrial Europarekiko. Bigarrengoa, helburu hori da transizio energetikoaren ikuspuntutik. Baina transizio energetikoa ikusi behar da mundu osotasunean. Hau da, Europako deskarbonizazioak kontuan hartu behar da, esaten dana bezala erderaz, huella de karbono. Hau da, Txinaren emisioak, Indiaren emisioak, Estatu Batuetako emisioak, Indonesiako emisioak, Malasiako emisioak, Errusiaren emisioak, eta bar, nolabait ez dira gelditzen haingo produktuetan, ze produktu horiek nolabait bidaiatzen dute Europara. Produktu horiek haizearen bidez joaten dira, ez daukaten mugarik. Horregatik deskarbonizazioa ez da Europaren helburu bat bakarrik, baizik munduaren helburua da. Eta deskarbonizazioak Europak egiten ari dena da beharren iraultza teknologikoaren nolabait indarra emateko eta velocidadea emateko. Eta Repsolek Petronorrekiko apustua egiten du, eta nolabait ere, Euskal Herrian, nahiz da negozio aldatu, eta muskizeko birfindegi hori aldatzen joan, Euskal Herrian negozio linea horiek mantentzeko konpromisoa bauka. Repsolek beti oki daue konpromisoa.
Hau da, momentu txarretan, 2011an, 2012an, 2013an, Petronorrek etzun momentu onak eduki, Repsol horregontzen laguntzeko. Bigarrengoa, Repsolek beti baloratzen du, hemengo gure herriko teknologia eta gure kapazitate industrialak eta ikusi da nolabait mobilia elektrikoan. Ze apostu egin duen gure sare teknologiko eta gure sare industrialakin. Eta horrexegatik Repsolek beti apostatzen dau ez bakarrik Petronorrekin, baizik gure sare teknologiko industrialarekin.